Beno, orain eh, egingo duguna izango da amabigarren ariketa errepasokoak, e, eh, unan, errekuperazioa prestatzeko. Eh, bada, badaukagu azido sulfurikoa eta aluminioa. Elkarrekin errak dute, aluminio sulfatu, solf, sulfato barkatu eta hidrogeno gaza lortzeko. Beraz, azido sulfuriko eta aluminio erreaktiboak dira. Eta alumino sulfato eta hidrogeno gaza produktua lortzen direlako. Lehenengo pausua idatzi eta doitu erreakzioa. Beno, azido sulfurikoa mm, formulazioa errepasatu eta hauze da azido sulfurikoa gehi aluminioa emateko aluminio eh, mateko sulfato gehi hidrogeno gaza. Orduan, doituko dugu, gogoratu aluminio bera bakarrik dagoen ez eta hidrogeno bera bakarrik dagoen ez, oiek e, doituko ditugu azkenengoak. Eta ziko gara dibidez sufrarikin. Hemen prinsipio sufre bakarra dago eta hemen iru sufre daude. Beraz, iru jarri barko dut e, azido sulfurikoaren formularen aurrean. Urrengoa oksigenoa. Lau oksigeno mm, molekula bako txan baina baldin badauz, lau bederriru amabi oksigenoa. Eta alde honetan, badekogu, lau oksigeno, parentesen artean, iru, beraz, lau biderriro, amabi oksigeno, doituta gongo litzateke oksigenoare. E, orduan, urrengoa, e, hidrogenoak hemen ikusten dira, iru bider bi, e, sei hidrogeno daudela erreaktibuan artean. Eta hemen, sei egoteko, e, iru jarri barko dugu aurretik eta maitzeko, gelditzen zaigu aluminioa zehazteko. Hemen agertzen da bi aluminioa daudela, e, aluminio sulfatoaren molekulan, eta orduan bi jarri barko dut aluminio metalikoaren aurrean. Behin, doitu gero, ze reakzio mota den, ba bueno, hidrogenoaren ordez aluminioa sartu da, beraz hori esan nahi du desplazamendu erreakzioa dela. Urrengo puntua, zenbat aluminio tratatu behar da azido neikoarekin, 5 litro hidrogeno diatomikoa lortzeko 20 grado zentegradotan, eta iruro, eh, barkatu zazpiron da berrogei milimetro merkuriotan negortuta. Beraz, eh, ematen digun datua da hidrogeno diatomikoa e, eh, lortzeko, 5 litro, baldintza ez eta eskatzen digu zenbat aluminio tratatu beharko da. Bale? Beraz, badekogu gu 5 litro produktu honenak eta esaten digu baldintza estenderrak direla. Beraz, aplikatu beharko dugu formula P bider V berdinen RT, badakigu presioa ematen digutelako, e, badakigu e, litroak e, ematen digutelako, ez ezaguna kaso honetan molko puro izango litzateke e, konstantea nik ematen dut e, unitate horiek kontutan hartuta eta e, temperatura gogoratu kelvin eran aurkeztu berrela. Orduan, hemen dik ebatxita e, ataratzen da 0,2 mol hidrogeno molekularra duguna. Kogoratu, n izolatzeko berarekin biderkatzen daudenak pasatu beharko dira berdinketaren beste aldera zatitzen. Bale, burrengo pausua. Erlazio molarra kontotan hartuta, eskatzen badiguna, e, eh, diguten baldin bada aluminioa, ah? altzen bat aluminio beharko dugun, badakigu bi mol aluminio behar direla I mol hidrogeno molekular lortzeko baldin eta realitatean 0,2 mol hidrogeno molekular ditu baditugun, ba zenbat mol izango diran aluminarenak. Irukoen erregela, gogoratik. Klaseo molarra, bi iru, errealitatean 0,2 mol ditugula, barruan ez ezaguna. Ez dakik guzen bat mol aluminio beharko ditugun. Ebat dugu, bi 0,2 zati eta ematen digu, 0,1 mol aluminio beharko ditugula. Baina, eh, honek, eh, duen, ze kantitate ni urtu beharko dugu aluminioarenak eh, lortzeko 5 litro hidrogeno gas. Pardon, aluminioaren masa molarra dira 27 gramo. Hau da, mol bat aluminio, mol bate, mol bat aluminio, hogeita zazpi gramo pisatzen ditu. Baldin eta realitatean 0,2 mol baldin baditugu, badaukagun kantitatea izango da 1,6 ba gramo. Azkenengo puntua, zenbat aluminio sulfato masa lortuko dan? Beno, aurretik badakigu 5 litro jeka realitatean eh, hidrogenarenak, eh? eh badirela 0,2 mol hidrogen. Eh, jakiteko, zenbat gramo lortuko diren e, eh, aluminio sulfatorenak egin beharko dugu erlazio molarra kontutan hartuta bat iru ba atera e, eh, zenbat mol aluminio sulfato beharko diren 0,2 eh, barkatu lortuko diren 0,2 mol hidrogenoarekin batera. Orduan erlazio molarra ikusita ba isa ibatziko dugu, eta ematen digu 0,06 mol aluminio sulfato sortuko direla ere. E, eta horrek, zenbat bizatzen du? E, barduan, barruan, bere masa molarra tarabarko dugu, aluminio bakotzak, hobeta zazpi, bizatzen badu, bidau denez. Gehi, iru biderrez, sufrea, hobeta badu, gehi, lau biderrez, oksigenoa lau bidarra bas. Ebatzi egiten badugu eh, hau, emango digu, iruron da berrogeta bi gramo izatzen duela mol batek. Mol bat, mol batek eh, aluminio sulfato dena. Baldin eta aurretik ebatzi badugu 0,06 mol ditugula, errealitatean 0,06 diren ditugula, errealitatean 0,06 mol berdin berdin e, iruron eh, eta bi bide, bider er 0,06 zati mol bat emango digu hogeita bi gramo aluminio sulfato lortuko direla bos litro e, eh, hidrogenoato eh, batera.